Bai, bueno, eguerdion, arratsaldeon Aitor, bihar Txapeldun Ligako partida, ez da ondo hasi Atletikentzat 11 urteren ostean Txapeldunen Liga, bi porrotekin hasi zarete, bihar biziri jarraitzeko edo ilusio hori berpizteko garaipena behar da. Apa, bai, zuzke esan duzu moduan, partidu garrantzitsua, 3 puntuak behar ditugu sailkapenean pizka bat gorantza begiratzeko eta ondo atera behar gara partidura, ea irabazten dugun. Bueno, eta biharko aurkaria ez ezaguna da ia guztiontzat, baina ez usteko nagusia, bi partidak irabazi ditu, horrek esan gura du talde txarra ez dela, ez dakit zer dakizuen Karabajen inguruan. Bi partidu horiek ikusita oso talde zaila dela, badakigu, gauzak zaiak ipiniko dizkigula, eta hori, arreta askorekin hartu behar dugula partidu hau. Bueno, eta bukatzeko, Atletik, orain arteko ibilbidean, denboraldiaren ibilbidean, defentsan ondo dabil, ez dituzue gol asko jasotzen, baina egia da, erasoan txinparta zerbait falta zaiola, eta zentzu horretan hobetu beharra daukala taldeak, ez, joko aldetik. Bai, puntuak ateratzeko golak sartu behar direla badakigu, horregatik astean zehar lan egiten dugu gol horiek lortzeko, eta, bueno, talde lana da, eta horretan gaude.